Egunon guztioi, agintariak, herri ekimeneko ordezkariak, gizarte eragile eta enpresetako ordezkariak, unibertsitateetako ordezkariak, ongi etorri guztioi eta mila esker gaur gure artean egoteagatik. Eskerrik asko baita, bizi dugun osasun egoera dela eta aforo mugak tarteko, ekitaldia streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Gaur, Arantzazuko gizarte berrikuntza laborategia, Arantzazu Lab, aurkezteko elkartu gara hemen. Euskal Herriaren bihotzean, leku berezi honetan, Arantzazun, Gandiaga topagunean, egitasmo berri honi hasiera emateko, bildu gara hemen. Ikusten duzuen bezala Gandiaga topagunea eraberritu dugu. Izan ere, gizarte berrikuntzara ez ezik, ingurune paregabe honek eskaintzen duen kultur eta ondare eskaintzara askotariko jendea erakarri nahi dugulako, Arantzazu bizi berritzeko. Eta hortaz, ingurune honek, ekosistema honek, Arantzazurentzat eta Oñatirentzat duen garrantziaz, Oñatiko alkateak, Izaro Elortzak azalduko digu. Izaro, zurea da hitza. Eskerrik asko Naiara eta egun on danori. Eta aipatu duzu moduan gaur hona ekitaldi hontara bertaratu, zareten nahi eta streamingaz jarraitzen duzu nahi. Bai, Euskal Herri mailan askondako erreferente egunia da Arantzazu, kultur sortzaileentzat, euskal zaleantzat, politikan ari denantzat, kristauentzat, natura edo mendizaleentzat, edo lasaitasun bila datorrenantzat. Betidanik egonda ertxiki lotuta gizartia, herrisa eta Arantzazu. Eta eten barik ibili da berritzen, aldiko egoerara egokitzen, gauza berrisak eskaintzen, eta guzti hori dana herrisari bueltan ematen, ibiltzen, ezta? Eta bide horretan, zalantzari barik, eta hemen, aitortza txikitxo bat egiteko aprobetxatuko dut, Arantzazuk asko eman dozku bueltan euskal gizarte osoari, baina bereziki zela ez oñatiarroi eta auzotarroi, neuge holaxe kontsideratzen naiz eta. Garai bateko eskola, auzotarren eskola bertan zan, diarixua, egunero bueltaka, ospederixia, benta, hau da, Arantzazuk izugarrizko mugimendua eta bizitza sortu dago hemen. Eta mugimendu hori bera, auzora eta herrirabe edatu dauzela ez. Mapan jarri gaitu azken batian. Halabe, dano dakigun moduan, garai barrisa datoz, gizartia aldatzen ari da, lehentasunak aldatzen ari dira, eta horrean ditugun erronka horri be, erantzuteko modu berriak behar dira. Eta oinartian, bide guzti honetan, Arantzazuk egin joi dauen moduan, oinbe egoera honi aurre hartzen ari da. Finean, hor garai batian sortu zian sustrai horretatik, ez da, esan geike, badabitzela adar berrisak loratzen Arantzazun. Aro berri baten aurrian gauz. Ikusi dozuen moduan, Arantzazuko topagunia eraberritu da, itxuraldetik, teknologikoki, garai berri hauetara egokitu dugu, baina aro berri honen hori adierazle bat bakarri da. Gisa hemen sakoneko aldaketa bat egin da, transformazio bat, gizarte berrikuntzako laborategia sortziaz gain, Arantzazu eta bere ekosisteman dauzen azpiegitura eta baliabide guzti horrei danak modu integral batian ulertu, kudeatu eta erantzutia nahi dalako. Finean dakon baliabide eta aukera zabal guzti horraik, horrain sinergiaz baliatuz, herrisari bueltan be balio gure sakolako balio erantzi batzuk eskaintzia. Ez da, azken batian, esperientzia bat eratzaile bat ematia. Ona datorren ari, izan aur, gazte edo nagusiak, eukiteko aukera bere ondareaz, azpiegituraz edo instalazioaz, naturaz,
eta zela ez hemendik aurrera berrikuntza laborategiak eskainiko deskun programaz, gozatzeko aukera izateko. Bueno, esan duten moduan, Arantzazu ibili da, badabil, eta aurrerantzian be ibiltzia gura dau. Eta Arantzazu gizarteakin badakon lotura estu hortaz baliatuta, gizarteakin, herritarrekin eta herritarrentzat be ekarpenak egiten jarraitzia nahi dau. Eta ez hori bakarrik, herritarren implikazio zuzenetik, ezta? Etorkizunean dakun erronka nagusi horrein inguruan hausnarketa eta esperimentatzeko erreferentziazko gune bat izatea gura dau. Urte askotan zehar izan da ezagutzak elkarbanatzeko, elkarrekintzarako, alduntze pertsonal eta kolektiborako edo formakuntzarako topagune Arantzazu, eta garai berri honetan, datozen garai berri honetan, datorkizunean be, laborategia emitartez eta batez be hor sortu dugun lantaldiaz eta nahiaran gidaritzapian, ziur nau aurrerantzian be bide hori egiten jarraituko dugula. Osea, que animo eta eskerrik asko. Eskerrik asko, Izaro, zure hitzengatik. Arantzazutik, Oñatitik, gure lurraldera, Gipuzkoara. Arantzazula bezin delako ulertu, testuinguru jakin batetik abiatzen ez bagara. Gure izan ere, badirelako gure herrian hainbat ekimen, etorkizuneko erronken inguruan erantzunak bilatzera bideratuta daudenak. Eta horietako bada, Gipuzkoako Foru Aldundiaren etorkizuna eraikiz ekimena. Guztiok, elkarrekin, gure lurraldeak etorkizunean dituen erronkak, hautematera eta elkarrekin erantzuna bilatzeko lanean ari dena. Eta hor, ekosistema hortan baita kokatzen da Arantzazula. Eta hori inork baino hobeto, Gipuzkoako diputatu nagusiak, Markel Olanok, aurkeztuko digu. Diputatu nagusi, zurea da hitza. Egun on guztioi, egun pozgarria. Arantzazu maite du nontzako, tatana maite dugu hemengo guztiok, Arantzazu egun pozgarria da gaurkoa. Badago Salvatore Michelenaren kanta bat, ezaguna eta hala dio. Zuk zer dezu Arantzazu, amets kabi otoitz leku. Eta amets kabi honetan daukagu proiektu berri bat eskuartean, lehenago aipatu da. Eta proiektu berri horrek, akateak berak esaten zuen bezala, kontestu zabalago bati ematen dio oinarria. Nik uste dut hemen mugimendu ambiziosoa dagoela, ez bakarrik Arantzazulab, baina Arantzazulabek ematen dio oinarri importante bat, Arantzazu bizi berritzeko guztion artean martxan jarri dugun mugimendu ambizioso honi. Nik aipatuko dut bakarrik, esaten duzunean zergatik jartzen duzu martxan Arantzazu, ez? Arantzazulab. Nik uste dut, elkartzen gaituela batipat espiritu batek, eta da guztiok partekatzen ditugun zenbait balio. Bat adibidez, guk dana partekatzen dugu, gizarte hobe bat, Euskal Herri justuago bat, eraikitzeko alegina, ez? Eta elkarlana. Eta Arantzazuk betidanik egin dio ekarpena helburu horri, ez? Arantzazuk beti eduki du txertatzea oso importante bat gure gizartearekin. Eta gizartea bera, une honetan, eta COVID-19 pandemiaren ondorioz baita ere, dago irakinean, ez, bere balioak, bere nahiak, bere kezkak, une honetan, irakinean daude. Eta guk, adibidez, ejemplo jartzeagatik, urtero egiten dugu, Foru Aldundiak egiten du soziometro bat, eta 2020ko soziometroan, batetik 10erako baremazio horretan, ez, jendeari egiten zaion galdera konkretua da, zerk kezkatzen zaitu. Batetik 10 7,5 gora zeuden kezkak, bata beste atzetik esango ditut, lehenengoa noski COVID, bigarrengoa egoera ekonomikoa, hirugarrena ongizate emozionala, hurrengoa desberdintasun sozialak, hurrengoa enpleguaren kalitatea, klima aldaketa, genero desberdintasuna eta ziurgabetasuna etorkizunarekiko. Azken kontu hori, ez, ziurgabetasun sensazio hori etorkizunari begira, hori konstante bat izan da azkenoko 10 urtetan.
Eta horregatixe, guk 2016an jarri genuen martxan etorkizunarekiz, justu jendearen kezka horri erantzuteko. Ikusten genuelako jendea zegoela oso kezkatua etorkizunarekin. Beste faktore batzuk egon ziren etorkizunarekiz martxan jartzeko, baina hori izan zen guretzako erabaki horra izan zen. Eta beraz, 2016an sortu genuen. Bi oinarri nagusirekin. Lehenengoa zen, lankidetza. Lankidetza gizartearekin, gizarte eragileekin, eta erakundeak hartzen zuen jarrera horizontal hori, ez? Ez horren jerarkikoa, ez horren piramidala, baizik askoz ere horizontalagoa gizartearekin. Eta bigarrengo pultsioa edo zeukan eragin edo indar nagusiena zen esperimentazioa. Uste genuen, eraldaketarako funtsezkoa zela esperimentazioa. Eta esperimentazio proiektu izugarri anitzak martxan jarri dira, 4-5 urtean, eta horrek ekarri du benetan etorkizunarekin zen transformaziorako eta eraldaketarako ahalmena. Eta nik esango nuke Arantzazu Labek bete-betean heltzen diela bi arlo hori, ez? Lankidetzari eta baita ere esperimentazioari. Nik esango nuke arlo horretan etorkizunarekizek besteak beste jarri dituela hainbat erreferentzia zentru martxan, ez? Hor, arlo ekonomikoan, Mubil, Ziur, Naturklima baita ere jarri da, Adinberri, hainbat eta hainbat jarri dira, eta batzuk daukata zerikusia, esaten nuen bezala, lehiakortasun ekonomikoarekin, beste batzuk igual, arlo sozialarekin gehiago, ez? Eta kasu honetan jartzen dugu bat berria, erreferentzi zentru berri bat jartzen dugu martxan, gizarte berrikuntzan eta gobernantzaren arlo horretan. Hain zuzen ere, Arantzazu Lab, eta horrekin ematen diogu izugarrizko lehentasun estrategikoa, Foru-Aldundi bezala. Modu partekatu egiten dugu, baina referentzi zentru bat martxan jartzeak esan nahi duena da, gure estrategietan dagoela plasmazio bat konkretua, izugarrizko lehentasuna ematen diogu arlo horretan. Eta egiten dugu elkarlanean, hainbat eta hainbat eragileekin. Hasteko adibidez, Arantzazu Gaur Fundazioko kide guztiekin. Lehenago aipatzen zen. Kutxa Fundazioarekin, Mondragonekin, Oñatiko Udalarekin, Frantziskotarrekin, eta noski Aldundiaren parte hartzearekin. Hor guztiok ja egiten dugu ekarpen bat importantea Arantzazu Lab martxan jartzeko, baina egiten dugu baita ere gure herriko unibertsitateekin. Unibertsitateen parte hartzea funtsezkoa izan da, eta gaina harrotasuna ez diogu, unibertsitateak segurunez tamaina honetan eta dimensio honetan elkarrekin eta danak parte hartzen duten proiektu benetan oso singularra dela hau. Eta guretzako hori benetan ohore handi bada, eta uste dugu gainera sistema unibertsitarioentzako ekarpen importante dela baita ere. Eta gero, noski, beti irekita antena bat mundura. Ikusten dugulako mundu mailan dauden esperientzietatik asko daukagula ikasteko. Eta zergatik da horren importantea berrikuntza soziala kontestu horretan, galdera niretzako funtsezkoa. Nik esango nuke lehenik eta behin, herri bezala, Euskal Herri bezala, eta nagusiki baita ere Gipuzkoa bezala, izaera badaukagula, nortasun badaukagula. Eta nortasun horretan, gure gizartearen izaera konprometitua dela ezaugarri importantenetako bat. Beraz daukagu ahalmen bat, voluntari izateko, antolatzeko, gizarte eragileak aktibatzeko, guzti horretan daukagu kultura bat, orain arte eduki duguna eta guretzako dana gure harimarik importantenetako bat. Beste adibidez, soilik 3. sektorean Gipuzkoan, datu bat ematearen, 20.000 persona dauzkagu voluntario. 3. sektorean gizarte politiketako elkarte diferenteetan. 20.000 persona, hor bakarrik. Dago Euskal Kooperatiben mugimentua, bere zabaltasun guztian. Dago Euskalgintza. Daude, adibidez, ikastolak, ikastolen mugimendua. Hor, gure lurraldean sortu diren hainbat eta hainbat eragilek ekarri diguten eraldaketa oso importantea izan da arlo ekonomikoan da arlo sozialean. Eta beraz hor daukagu aktibo bat guretzako funtsezkoa dana. Eta pandemiak ekarri duguna da gizartearen eraldaketak azeleratu egin direla. Eta zenbait debate, zenbait erronka indartu egin direla. Hori askok ez bakarrik dakigu, baizik sentitu egiten dugu baita ere egunero, ez? Lan munduaren transformazioa egunero bizi dugu. Etorkizuneko ongizatea baita ere egunero bizi dugu zalantzan. Aldaketa klimatikoaren kuestioa asko bizkortu da. Eta guzti horien aurrean dauzkagu baita ere gizarte ikuspegitik gure arriskuak. Daukagu geroz eta gizarte individualizatuagoa, daukagu geroz eta gizarte likidoagoa, Baumanen konzeptua, likidoagoa, geroz eta lotuagoa konsumoari, bere bizitzako
parte guztietan, da arlo guztietan, eta dauko baita ere tamalez kulturaren uniformizazio bat, ez? Mundu kulturalean, espresio guztietan uniformizazioko arriskua badaukagu, eta beraz, herriak eta nazioak pixkanaka diluitzen joateko arrisku importante badaukagu. Beraz, guretzako arlo horretan, gizarte berrikuntzaren enfokea eta baita ere garapen komunitarioaren enfokea ezinbestekoa da. Guk uste dugu, dauzkagun desafio eta erronka guztioi aurre egiteko funtsezkoa dela garapen komunitarioa. Herri bezala, komunitate bezala indartzen joatea. Eta hori izango da justu Arantzazu Laben helburu nagusia. Sustatzea gure herriaren izaera komunitarioa eta garapen komunitario hori indartzea proiektu esperimentalen eskutik. Hori da beraz, Arantzazu Lab. Eta Arantzazu Lab izango da, Arantzazu Lab espazio fisiko bat, izango dira pertsonak, eta egongo dira esperimentazio batzuk, elkarlanean gizartearekin, ezurmabituko dutena helburu hori. Gure gizarte kapitala, gure gizartearen egituraketa hori indartzen joatea eta egokitzea garai berrietara. Es, como decía, una de las características más importantes de la sociedad vasca, que es una sociedad activa, socialmente muy comprometida, y tenemos claros ejemplos de ese compromiso social, de ese capital social, como son el movimiento de las cooperativas, toda la transformación de la cultura vasca, de nuestro idioma. También hablamos, evidentemente, de la importancia de la educación, del movimiento de las ikastolas, como ejemplos de compromiso social y comunitario y de capacidad de transformación, siempre partiendo, evidentemente, de la colaboración y de la implicación de la ciudadanía. Pues para afrontar con éxito los desafíos del futuro, de este siglo XXI, es importantísimo mantener esa esencia, ese carácter social, esa implicación, ese capital social. Es importantísimo fortalecer ese carácter comunitario. Y para eso ha nacido Arantzazu Lab, precisamente para dar cuerpo y para poner en marcha una experimentación activa que nos permita a todos y a todas fortalecer el carácter comunitario de nuestro país y de nuestro territorio. Eta beste galdera bat niretzako relevante dana, eta zergatik egiten dugu hau Arantzazun, ez? Nik esango nuke, hor badagoela baita ere, beste esaldi bat, Torrealdai, handiak, Jon Mari Torrealdaiek, urrezko domina jaso zuenean, Foru Aldundian, Gipuzkoako urrezko domina jaso zuenean, esan zuena. Eta hau zion, Erdi Arotik irten eta aro moderno guztian, Arantzazu Euskal Herriaren bilgune eta simbolo izan da. Euskararen, kulturaren eta artearen ikur. Hori zion Torrealdaik. Eta nik esango nuke, dene daukagula Arantzazu espazio kutxun bezala, ez bakarrik bere espazio izaeragatik, bere edertasunarengatik, baizik tradizionalki herri honi asko ekarri duena. Eta asko ekarri dute baita ere frantziskotarrak, eta nik gaur ere errekonozimentu hori egin nahi die baita ere frantziskotarrak. Uste dudalako, zuek gure herriari eta gure lurraldeari egin duzuen ekarpenak, izugarrizko indarra eta importantzia daukala, eta zuek daukazuen ikuspegi espiritualak oinarrian dauzkan zenbait balio, txertatzen direla gure lurraldean erdi-erdian, eta gure herriaren erdi-erdian. Eta horregatik, da horren importantea baita Arantzazu Lab, hemen Arantzazun martxan jartzea. Zuek eduki duzuen izaera herrikoiarengatik. Eta baita ere, besteak beste, euskal kulturari, euskal hizkuntzari, gure euskarari, eta baita ere, justizia sozialari eman diozuen importantziarengatik. Zuek arlo horri eman diozuen bultzarak, eta Arantzazuk eman dion importantzia baita ere, ekarri gaitu bestea beste gaurko egunera, ez? Gipuzkoak bereziki justizia sozialaren arlo hori jorratu duelako eta lan egin duelako, adibidez Mondragon kooperatiba mugimenduak eta Mondragon taldeak hori ezurmamitzen dute, nola lortu dugun sensibilidade bat eta ikuspegi bat gero ezurmamitzea eta gizartea eraldatzea. Eta nik uste dut hortarako zuek eduki duzuela izugarrizko signifikazioa Arantzazu eta frantziskotarrak. Beraz, erronka guzti horiek eskuartean ditugula, nik amaituko nuke ekitaldi hau esanez, guk importantzia handia ematen diogula egin behar dugun guztiari. Oso helburu anbiziozua dauzkagu, eta oso importantea da behar dan bezala heltzea gure 21. mende honek
mai gaineratzen dizkigun desafioei behar den bezala erantzuteko, importantea dela martxan jartzea lan bat. Baina hori bezain importantea dela gauzak egiteko modua. Eta hori ere aldatu beharra daukagu. Eta elkarlanaren espiritu hori eragile guztiek, erakunde publiko gizartearekin daukagun gerturatze hori eta daukagun elkarlan hori izango dela benetan eskuartean ditugun erronka guztiak behar den bezala eusteko eta behar den bezala erantzuteko daukagun formularik importantena eta horrek gainera helarazten diaren eri lasaitasuna. Nik konfiantza daukat eragile guztiok elkarrekin jokatzen baldin badugu eta lan egiten baldin badugu, eta konfiantza lantzen baldin badugu eta helburu anbiziosuak markatzen baldin baditugu, elkarlan horren bidez ziur nago behar den bezala erantzungo diogula dauzkagun desafioei. Eta horregatik nago gaur bereziki pozik, gaurko ekarpen honek daukelako izaera kualitatibo oso importante bat baita ere gure komunitatea indartzen joateko, Gipuzkoarena eta Euskal Herri osoarena. Eskerrik asko eta zorionak. Eskerrik asko, Markel. Itzaro Oñatiko alkateak ekosistema hau, inguru hau balioan jarri du, eta diputatu nagusiak etorkizuna elkarrekin eraikitzaren garrantzia azpimarratu du, eta gainera ditugun desafio konplexuei komunitate gisa erantzuteak duen balioa azpimarratu du. Beraz, zergatik Arantzazu Lab, zergatik Arantzazun handi batean diputatu nagusiak ja azaldu dizkigu, azaldu du oinarria, baina nik gure testuinguruari erreparatuz hasiko naiz galdera horri erantzuna bilatzen. Izan ere deno dakigu gure testuingurua konplexutasunak, ziurgabetasunak eta etengabeko aldaketak markatzen digu. Izugarrizko disrupzioa eta haustura ematen ari da, eta aldaketek mugitzen dituzte orain arte genituen patroi eta molde asko. Eta guzti horretan, giza faktorea gutxi lantzen ari gareneko irudipena daukagu. Aldaketen aurrean, gizartea eraldatu nahi balima dugu, aldaketa konplexuei erantzuna eman nahi balima diegu, baldintzak sortu behar ditugula iruditzen zaigu, eraldaketa hori baita ere norbanakoan, gizakian emateko. Eta horretarako, giza eraldaketa hori, 3 elementu nagusitan egin daitekela, uste dugu, hasteko, ezagutza berria behar dugu. Ezagutza berria ulertzeko edo ulermenean sakontzeko ditugun erronka eta aldaketa hauen ulermenean sakontzeko. Baita, herri batek jakintza behar du. Behar dugu gizarte bat ezagutza partekatuko duena, eta behar dugu ezagutza hori lortu agenda publikoa ondo interpretatzeko. Orduan, lehenengo ezagutza, bigarren balio berriak bereganatu behar ditugu, aldekatetara egokitzeko, eta konplexutasunean egokitzu ondo moldatzeko. Eta azkenik, egiteko moduak aldatu behar ditugu. Harremantzeko modu berriak, harremantzeko sistema efektiboa behar ditugu, ziurrenik, erronka konplexu hoben aurrean orain artekoek ez digutelako balio. Orduan, eraldaketa sakoneko garai honetan, etorkizunari heltzeko premia izugarria dugu, eta hortarako, hausnartuko duten eta esperimentatzeko espazioak behar ditugu. Eta hortik sortzen da, Arantzazu Lab. Herri bezala ditugun gizarte erronken inguruan, erantzuna, erronka konplexu horiei ikuspegi berriarekin erantzuna emateko. Eta zergatik Arantzazun? Esan dute, aurretik, Itzarok eta Markelek, baina hortarako Arantzazu ezin da ulertu komunitatearekin harremanik gabe, eta hortarako nire herritar baten, segurar baten, hitzei helduko diet, hala zioen, Euskal Herriak sinestun, ez da ez sinestun, gure herriko erreferentzia puntutzat hartua du santutegi hau. Dituen balio erlijioso eta ez erlijiosogatik. Kapital estimagarria da hori berrikuntzarako. Eta berriz ere, herritarrei bere elkartasuna eskatzeko. Izan ere, Arantzazu sustraia da, Euskal Herritarrontzat, ikurra da, historia da, iragana da, baina baita etorkizuna ere. Gaur egungo egitasmoari Arantzazu Labi zentzua emango dion faroa da Arantzazu. Arantzazu beti izan delako eraldatzaile eta berritzaile, esparru askotan. Eta gaur, Arantzazu Lab, gizarte berrikuntza laborategiak gorpuzten ditu gaurko eta atzoko balioak. Gizarte berrikuntza Arantzazun egotea garrantzitsua delako. Hemengo balio sekularrei lotuta, hemengo kultur sormenari lotuta, ingurune paregabe honi lotuta, etenik egon ez dadin.
Hala erabaki zuten Arantzazu Gaur Fundazioko kideek, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Mondragon Korporazioak, Kutxa Fundazioak, Oñatiko Udalak eta Frantziskotarren probintziak. Arantzazuren geroari buruz egindako gogoeta partekatu baten ondoren. Eta Arantzazu Lab egitasmo hau lurraldeko eragile erreferente askoren lankidetzarako borondatetik eta adostasunetik abiatzen da. Eta baita ere, mendetan Arantzazun egin den bezala, Euskal Gizartean baliozko ekarpen bat egiteko erantzunkizunetik. Hori ez da, erronka makala. Eta Arantzazu Lab, Oñatin, Arantzazun hemen sortu bada ere, herri proiektu izateko bokazioa daukagu. Euskal Herriko proiektu izan nahi dugu. Herri hau badabilelako bestelako erantzun eta balioen bila. Eta gaur egungo gizarte erronkek guretik, gure nortasunetik, gure balioetatik eskatzen dituztelako erantzunak. Arantzazu Lab es un laboratorio de innovación social que nace para dar respuesta a los retos que tenemos como sociedad de una manera innovadora, promoviendo el empoderamiento de la ciudadanía y fomentando la colaboración entre distintos agentes. El proyecto se alinea con el carácter popular e innovador que ha demostrado Arantzazu a lo largo de la historia. Arantzazu ha sido un espacio transformador e innovador en ámbitos tales como el euskera, el arte, el pensamiento, la literatura. Y Arantzazu Lab, el laboratorio de innovación social, se asienta sobre esos valores que Arantzazu proyecta y simboliza. La innovación, la tradición humanista, el euskera y la conexión con la comunidad. Eta zer egingo dugu? Zer egingo du Arantzazu Labek? Gizarte berrikuntza laborategi bat garen aldetik, gure etorkizunaz, gure etorkizuneko erronken inguruan, modu berritzailean hausnartzeko eta esperimentatzeko topagunea izan nahi dugu. Zer da ordea gizarte berrikuntza halako gauza ez ukigarri, intangible, abstraktu hori, ez? Definizioz, gizarte berrikuntza gizarte beharrei erantzuteko modu edo ikuspegi berria erabiltzean datza. Ikuspegi hori soziala da. Soziala da izaeran eta soziala da helburuetan. Eta onuradunak, kasu honetan gizartea, konprometitzen ditu bere gizarte eraldaketako erlazioetan. Arantzazu Labek eraldaketa sozialera bideratutako ikerketa, esperimentazioa eta divulgazioa egin nahi ditu. 4 eremu nagusitan. Trantsizio ekologikoa, lana, ongizatea eta elkarbizitza. Eta zer lortu nahi dugu? Zein da gure azken helburua? Zein da gure bizioa? Arantzazu Lab, gizarte berrikuntza laborategiak, gizarte justuagoa, kohesionatuagoa, lehiakorragoa eta gizatiarragoa lortzeko Arantzazu erreferentziazko berrikuntza nodo eta herritarren topagune bihurtzea du helburu. Arantzazu Lab promueve la investigación, la experimentación y la divulgación orientada a la transformación social en 4 grandes ámbitos: la transición ecológica, el trabajo, la convivencia y el bienestar, para convertir a Arantzazu en nodo de referencia en innovación social y en punto de encuentro de la ciudadanía para lograr una sociedad más justa, más cohesionada, más competitiva y humana. Esa es nuestra visión. Gizarte berrikuntzaren esparrua oso zabala da, ordea. Eta guk hemen bultzatu nahi dugun gizarte berrikuntza balio edo printzipio zehatz batzurekin lotzen dugu. Lehenengokoa da herrigintzarekin edo garapen komunitarioarekin. Agenda publikoan herritarren parte hartzea eta ahalduntzea sustatu nahi ditugu. Euskal gizartearen beharrizanak ulertuz, herritarren inplikaziotik heldu nahi diegu gizarte erronkei. Eta baita, eragileen ezberdinen arteko lankidetzatik ere. Bigarrena, gure gizarte berrikuntza berezi egiten duena lankidetzazko gobernantza da. Zer ulertu behar dugu ordea, lankidetzazko gobernantza ari garenean? Lankidetzazko gobernantzari buruz ari garenean, ari gara erakunde publiko, herritar eta gizarte antolatuen arteko komunikazioaz. Eta lankidetzazko gobernantzak 3 zutabe nagusi ditu, alde batetik komunikazioa, beste alde batetik balioak elkarbanatzea, eta azkenik ekintzan elkarrekin jardutea.
Eta hori da, momentu honetan, daukagun erronkarik importanteena, lankidetza hori sustatzea. Alegia, herrigintza, deliberazio publikoa, herri politikak, ez bihurtzea bakarrik erakunde publikoetatik eta erakunde publikoek bere baitarako egiten dituzten ariketak, baizik eta herritarrekin eta gizarte antolatuarekin, oso aberatsa dela gure herrian, elkarlan bat egitea. Hori da, zalantzarik gabe, daukagun erronkarik importanteena momentu honetan. Eskerrik asko, Xabier, zure ekarpenarengatik. Beraz, agenda publiko berrian, herritarrek duten inplikazioari eta parte hartzeari dagokion esparru horretan esku hartu nahi du Arantza Zulabek. Administrazio publikoaren eta gizarte antolatuaren arteko gobernantza modu berriekin ikertuz eta esperimentatuz. Eta guzti hori, gizarte berrikuntzak proposatzen dituen ikuspegi eta metodologia berritzaileak txertatuz. Horrek bereizten gaitu. Hori nahi dugu, hori izango da Euskal Herria eraldatzeko, zein mundu mailan posizionatzeko Arantza Zulabetik egin nahi dugun gizarte berrikuntza. Eta nola egiten da hori? Zein izango dira, erabiliko ditugun bitartekoak? Guk giza faktore hori txertatu nahi dugu, lehenengo ikerketan eta ezagutza garatzean, bigarren esperimentazioan eta hirugarren divulgazioan. Horiek izango dira, gu jorratuko ditugun ekimen nagusiak. Eta horretarako, etengabeko ikasketa aktiboa sustatu nahi dugu. Entzunez eta ideia garatuz, ezagutza sortuz, lankidetza eta sareak sustatuz, nazioartera irekita. Eta lortzen dugun ezagutza guzti hori, bueltan gizarteari, komunitateari itzuliz. Eta hori guztia, hemen esan den bezala, ezberdinen arteko eta gure lurraldea, gure herria osatzen dugun eragile ezberdinen arteko lankidetzatik, elkarlanetik. Erronka konplexuek erantzun konplexuak eskatzen dituztelako. Eta erantzun zuzena beti da kolektiboa. Beraz, erronka handi hauei erantzuteko, definitu ditugu 4 ardatz estrategiko, banan-banan azalduko ditut eta baita ere, ardatz bakoitzaren bueltan, ematen hasi garen lehen urratsak ere. Lehenengokoa, garapen komunitarioa da. Herritarrei entzuteko, deliberaziorako, partaidetza prozesuetarako eta oroar komunitatea ahalduntzeko tresna ikuspegi ezberdinak esploratu, ikertu eta esperimentatu nahi ditugu. Eta hasi gara horretan, lehenengoko urratsak ematen, abiatu ditugu lehen harremanak, lehen kontaktuak, lehen lankidetzak udaletxeekin, adibidez. Udalak direlako herritarrengandik gertuen dauden instituzioak. Orduan, elkarrekin bultzatu ditzazkegun partaidetza prozesu berritzaile horien inguruan, lehen urratsak ematen, lehen ideiak elkarrekin partekatzen hasi gara. Baita ere, gure batzordeetan zein ekosistema zabalagoan parte hartzen duten eragileekin, hasi gara, lehen hausnarketetan, herritarrak inplikatuko dituzten prozesu parte hartzaileak modu berritzailean diseinatzeko eta abian jartzeko. Bigarrengo ardatza, saretzea eta elkarlana da. Gure herriko erakundeekin, elkarteekin, gizarte eragileekin, herri eta politika ekimenekin lan egingo dugu. Testuinguru berrietara egokitzen laguntzeko eta lan egiteko modu berrietara eramateko. Elkarren arteko osagarritasunetik abiatuta. Egiten dugun horrek, euskal gizartean, inpaktu edo eragin handiagoa izan dezan. Abiatu ditugu baita, lehenengoko hilabete hauetan, eragile eta sare ezberdinekin, lehen harremanak, lehen kontaktuak, eta bai gure batzordeetan, aholku batzordean, zein zuzendaritza batzordean, zuzenean parte hartzen duten eragileekin, baina baita ere gure herriko gizarte berrikuntza, herrigintza, zein gobernantza, esparruan lanean ari diren eragile ezberdinekin. Eta adibide bat jartzearren, diputatu nagusiak aurreratu du, Arantza Zulab, etorkizun eraikiz ekosisteman, erreferentziazko zentro izendatu dute, gizarte berrikuntza eta gobernantzaren esparruan. Hori guretzat, berme, garrantzitsua da, eta auspoa ematen digu, egin nahi dugun horretan, lanean hasteko eta lanean sakontzeko. Hirugarrengo ardatza, jorratu nahi dugun ardatz estrategikoa, ikerketa, formakuntza eta sozializazioa da. Arantzazu,
Euskal Unibertsitateen arteko elkarlana sustatzeko aparteko tokia da bere baitan barneratzen dituelako funtsezko eta oinarrizkoak diren baldintzak. Euskara eta euskal kulturarekin lotzen dugun indar simboliko bat da, pentsamendu ireki eta eraikitzaile baten erreferentea da, eta betidanik gizarteak gizarte bezala dituen erronkei aurre egiteko aparteko begirada argi eta garbia eskaini izan du. Guzti horrek osatzen duen altxor preziatuak etorkizunera begira bere fruituak ematen jarraitu desan, badugu sortu berri den elkargune paregabe bat, Arantzazu Lab. Espazio honek, etorkizuneko arazoei buruz, hausnartu, ikertu eta ezagutza sortzeko abagune bikaina eskaintzen duenez, Euskal Herriko Unibertsitatearentzat plazer handia da, atzo, gaur eta biharko egunen arteko zubiak eraikiko dituen lankidetza proiektu zoragarri honetan parte hartzea. Arantzazu Laben hasieratik unibertsitateak eragilegakoak izan dira. Gure lurraldeko 3 unibertsitateek, Euskal Herriko Unibertsitateak, Mondragon Unibertsitateak eta Deustoko Unibertsitateak parte hartu zuten laborategi honen diseinuan. Eta behin laborategia martxan dela, gure aholku batzordean ez ezik, ikerketan elkarrekin aritzeko prestutasuna eta borondatea dute, eta hasi gara lanean. Guk izan ere, ezagutza sortzeko elkargune izan nahi dugu. Ikerketan lehiatu baino, indarrak batuz, kolaborazio espazioa sortuz. Diseinatu dugu, hemen egin nahi dugun ikerketaren markoa, definitu ditugu baita ere, ikertu nahi ditugun edukiak. Gure herriaren erronken inguruan ikertu nahi dugu. Zein izango diren faktore aldatzaileak, nola eragingo diguten, eta herri bezala nolako erantzuna eman behar diegun. Oinarrizko ikerketa egingo dugu, herri aurreratuek pentsatu egiten dutelako, baina ikerketa aplikatua ere egingo dugu, jakintzatik, esperimentaziotik, lortzen den jakintza ere garatuko dugu Arantzazu Laben. Arantzazu Laben egingo den ikerketak badu balio erantsi bat. Arantzazu Lab izango da unibertsitateen arteko ekosistema, topagunea eta bilgunea. Gainera, ez hori bakarrik, badu beste helburu bat ere. Egiten dena herrira bueltatzea, herrira itzultzea, ezagutza zabaltzea. Eta horretarako sortu eta landuko ditu mekanismo eta kanalak, formazioa, divulgazioa eta portfolioa besteak beste. Arantzazu Laben egingo den ikerketak gizarte egintzan beste pausu berri bat suposatuko du. Horixe da, berezitasun bat, guk egin nahi dugun ikerketarena. Gure ikerketa lotu nahi dugu gure herritarrentzat emergenteak diren kezka eta erronkekin. Eta Arantzazu Laben helburuarekin lotu behar dugu azken finean gure ikerketa. Hain zuzen ere, herritarrak agenda publikora eramatea. Ezagutza sortu eta partekatzeko kosorkuntza guneak dinamizatuko ditugu. Formakuntza programak, heziketa guneak, hitzaldiak, jardunaldiak antolatuko ditugu hemen sortzen den ezagutza hori gizarteratzeko. Gure herriko gizon handi batek esan zuen bezala, Jose Miguel Barandiaranek zioen, herritik jasoa, herrira itzuli. Deustuko Unibertsitate bezala Arantzazu Labetik espero duguna da gizartean dauden indar eraikitzaile, eraldatzaile eta onuragarriak ezagutzeko aukera izatea. Herri bezala ditugun erronkak ezagutu egin behar ditugu, ezagutza sortu behar dugu horiei erantzuteko gakoak zeintzuk diren berriz ere gizartearen esku uzteko. Ondo pentsatuta transferentzia proiektu ideala da. Herrian txertatuta gauden ezagutzan erakundeok, ezagutza hain baliagarri hori berriz ere gizartearen esku uztea, baina eraldaketarako gaitasun berrituarekin. Eta gero bestalde unibertsitate modura beste unibertsitateekin lankidetzarako testuingurua sortzea sekulako ekarpena da Euskal Herriarentzat. Beraz, gohartuko zineten, ikerketa egiteko beste modu batetaz ari gara. Arantzazu Lab ez delako ohiko ikerketa zentru bat. Eragile ezberdinen artean, elkarlanean egingo den ikerketa da hemen sustatuko duguna. Eta gure rola, Arantzazu Laben rola, horren katalizatzaile, koordinatzaile, elkargune, lotune izatea izango da. Hemos diseñado el marco de investigación para poner en marcha un espacio de cooperación proponiendo una nueva forma de investigación colaborativa. Investigación, acción, experimentación, a través de la colaboración de las 3 universidades, la Universidad del País Vasco, la Universidad de Deusto y la Universidad de Mondragón, y otros agentes de referencia de aquí y de fuera.
Eta amaitzeko, laugarren ardatz estrategikoa, irekiera eta nazioartekotzea. Kanpoko ezagutzarekin konektatu nahi dugu. Kanpoko, nazioarteko eta mundu mailako esperientzia aurreratuetatik ikasi, antzeko laborategiekin, unibertsitateekin, erakundeekin. Eta hasi gara horretan ere, nazioartekotze estrategia diseinatu dugu eta lehen harremanak eta lehen lankidetzak egiten hasi gara, gizarte berrikuntzan, gobernantza esparruan eta herrigintza arloan erreferenteak diren mundu mailako erakundeekin. Hala nola, Australiako, Kanadako, Estatu Batuetako, Norvegiako edo Alemaniako erakunde ezberdinekin egin ditugu lehen harremanak eta baita lankidetzak hasi ere. Eta horietako 2 gaur gurekin ditugu, gure ekitaldia zuzenean jarraitzen. Lehenengokoa, Australiatik, Matt Ryan. Matt Ryan The Governance Labeko ikerlari seniorra da, New Yorkeko unibertsitatean. Adimen kolektiboan, arazo publikoen konponbide berritzailean eta justizia irekian oinarritu du nagusiki bere lana. Horren aurretik, Australia hegoaldeko gobernuan bertako lehendakariaren pertsonal alboko burua izan zen, eta bertako gobernuan erreforma demokratikoko programari buruzko lana zuzendu zuen. Nazioartean erreferente izan zena. Hi Matt, how is it going in Australia? Yeah, thank you. A pleasure to join you. Wonderful to reconnect with people in the Basque Country again. I have very fond memories of my time there in 2017 when I met with President Marco Lalano and his colleagues to discuss the South Australian experiences with collaborative governance. Azalduko zeniguke hortaz, zer egiten duzuen The Gov Laben? Sure. The GovLab is an action research organisation based at New York University, and we use data, technology and citizen engagement to better solve public problems and to help other people to better solve public problems, which includes governments, but not always just governments. So we work on many things related to collaborative governance, and sometimes we call that collective intelligence. And for example, just last year, we released some research that we did in partnership with the United Kingdom's Innovation Foundation, Nesta, that looked at 30 cases of collective intelligence around the world and found out what governments were doing to collaborate with their citizens to solve pressing problems in their own communities. So an interesting one, for example, was this around how the not-for-profit Good Sam in the United Kingdom could respond really rapidly to recruit 750,000 volunteers to help vulnerable people affected by COVID-19 using its smartphone technology. So there's a really interesting kind of emergence here about the kinds of responses that both technology and citizen engagement have come forward in a time of crises like COVID-19. But there are many other types of collaborations, obviously, that we looked at as part of that work. There's issues to do with air quality monitoring, issues to do with sustainability initiatives in communities, and a whole range of issues. And we'd be more than honoured to be able to share that research with you quite freely. Oso interesgarria, Matt. Azken hilabetetan, Arantzazula bezagutzeko aukera izan duzu. Nola lotuko zenuke egiten duzuena gure helburuekin eta zertan izan gaitezke bidelagun? Yeah, that's right, Nayara. I think there's probably 2 things. First is a really strong point of connection about people and the importance of people, and seeing them as not only important in a philosophical sense to involve them in decisions that affect their lives, but also realising that they're an incredibly valuable resource. They have wonderful experiences. They sometimes have very useful expertise for the problems at hand. And part of the challenge that has been there in the past is finding ways to tap that efficiently and effectively. So that's been some of the problems that governments have had, is finding the ways to work with citizens. And so I think that's a point we share, and it's certainly a point that's been very much a focus of our work in collective intelligence. I think the second point is that I think your lab is really focused on solving the problem at hand. And that's really important when you're thinking about collaborative governance. You see wonderful things all over the world, just some of them which I've just described now. But you've got to find what works for you in your local context. So whatever might be wildly popular somewhere else isn't just as easily transplanted
planted and works in your community. You really need to think about your local context. And so they're the two things that I think we're really connecting on, is thinking about solving problems in the local context and putting people at the centre of everything that we do. Eskerrik asko, Matt. Eskerrik asko gaur Australiatik gurean izateagatik eta elkarrekin lanean jarraitzeko gogotsu gaude. Thank you very much. Nik uste duzu izan da hemen kointzidentzia interesgarri bat, izan ere Matt Ryan, duela urte batzuk etorkizun erekitzen astapenetan, hemen egona zen, gure lurraldean, eta guk orain, kointzidentziaz beste bide batetik, beste leku batean dela, The Gov Laben, berarekin topo egin dugu, nolabait izango da, gure mundu handi, baino ez zain handi horren adierazgarri. Gobernantzaz eta teknologiaz hitz egin digu Matt Ryanek, baina badira abiatu ditugun beste lankidetza batzuk ere. Kasu honetan, herritarren parte hartzea sustatzeko deliberazio eta partaidetza prozesu sareak mundu mailan sustatzen dituen OCDE erakundeko Claudia ere sarearen bestaldean dugu, kasu honetan Parisen. Claudia Schwolitz, OCDEek herritarren parte hartze prozesu berritzailei buruz egiten duen lanaren buru da. Parte hartzea, eztabaida eta lankidetzazko gobernantza areagotzeko paradigma aldaketaren analisia egiten du. Eta OCDEek 2020 urteko ekainean argitaratutako gai honi buruzko lehen txostena idatzi zuen berak. Herritarren partaidetza berritzailea eta erakunde demokratiko berriak. Hi Claudia, how are you? Hi Nayara, good to see you. Going very well over here. Esperientzia handia duzu, demokrazia deliberatiboko prozesuak sustatzen, eta mundu osoko herrialde eta gobernuekin lanean aritu zara. Zure ustez, zein dira herritarrak agenda publikoan duten parte hartzea sustatzeko ikuspegi berriak? Yes, so the new approaches that we're looking at for promoting participation are the ones that really start to change that relationship between government and citizens. It's a move towards a more participatory, a more collaborative, a more deliberative governance. So at the OECD, we've been particularly interested in the trend towards using citizens' assemblies and other deliberative processes like these to give everyday citizens opportunities to play a meaningful role in shaping decisions affecting their lives. Eskerrik asko. Eta zure ustez, ze elementu behar dira ikuspegi berritzaile horiek ezartzeko, eta ze balio eman dezake Arantzazu Labek administrazio publikoaren eta gizarte zibilaren arteko lankidetza hori areagotzeko? It's a good question. Well, starting with the second part there, I think the Arantzazu Lab as a social innovation lab can really bring a lot of value to implementing and putting in place participation and deliberation processes with citizens and public institutions. Because in order to really be able to do these and to make them work and to do them well, there is a key role for a place where there are the skills and the capacities that can be tapped by public authorities in the region or in the area you're in, who are wanting to initiate citizens' assemblies or other deliberative and participatory processes to be able to actually deliver them well. Eskerrik asko, Claudia. Mila esker, gaur zuri ere, gurean izateagatik, eta elkarrekin lanean jarraitzeko gogotsu. Thank you, Nayara. We're really looking forward to it too and to working together. Esarkada bat. Ikusten duzue beraz, modu berritzailean gauza ezberdinak egiten hasi gara, gizarte berrikuntza eta gizarte eraldaketa Arantzazu Labetik sustatzeko. Ikerketaren bidez, esperimentatuz, nazioartera irekiz eta hemen sortuko den ezagutza guzti hori dibulgatuz. Eta amaitzeko, nori zuzentzen gatzaizkio, norekin eta norentzat egingo du lan Arantzazu Labek. Etorkizuneko Euskal Herrira zuzenduko gara. Euskal Herriko egitasmoa delako Arantzazu Lab. Hala esan du hasieran diputatu nagusiak ere. Gure herriko lurralde guztietako ordezkariak zaudete hemen. Erakunde publikoak, gizarte eragileak, enpresak, unibertsitateak, euskal herrigintza, euskal pentsamendua, euskal kultura zein euskalgintzako hainbat erakunde. Herritarrak, gazteak, iritzi liderrak, ikerlariak, erakunde publikoak, eragile sozialak, guztiak aktibatu nahi ditu Arantzazu Labek. Eta hori guztia,
Hemen, Euskal Herrian tradizioz jaso ditugun eta gure identitatea osatzen duten balioak eta jokatzeko moduak aintzat hartuta egin behar dela uste dugu. Zuek guztiokin lan egin nahi dugu. Arantzazulabek ateak zabalik ditu, gizarte erronken inguruko ikerketan, hausnarketan, esperimentazioan eta divulgazioan elkarlanean parte hartu nahi duen ororentzat. Arantzazulab izan dadin, etorkizuneko erronken inguruan elkarri entzun eta elkarrekin ikasteko, hausnartzeko, esperimentatzeko, guztionzat elkargune. Pertsonak ahaldunduz, euskal gizartea eraldatu eta mundu gizatiarragoa lortzeko. Gizarte berrikuntza gizarte beharrei erantzuteko modu edo ikuspegi berria erabiltzea da. Ikuspegi hori soziala da izaeran zein helburuetan. Onuraduna konprometitzen eta mugitzen ditu gizarte eraldaketarako erlazioetan. Eta hori lortzeko botererako eta baliabideetarako dituzten aukerak hobetu behar dira. Arantzazulaben helburu nagusia, gizarte justuagoa eta berdinagoa lortzeko, Arantzazu erreferentziazko berrikuntza nodo eta herritarren topagune bihurtzea da. Eta horretarako, gure etorkizunaz, gure herriaz eta euskal gizartearen erronken inguruan modu berritzailean hausnartu, ikertu eta esperimentatuko dugu. Eraldaketa sakoneko garaian, herri bezala ditugun gizarte erronkei ikuspegi berriarekin eman nahi diegu erantzuna. Bertatik abiatzen bada ere, mundu mailan erreferente bilakatu nahi du. Lankidetza sare irekiekin, nazioarteko erakunde eta adituekin, bertatik mundura. Erronka, giza faktorea, komunitatea. Herrigintza, ikuspegi berria, elkarlana, ausardia, abangoardia, lankidetza. Eskerrik asko guztioi, eskerrik asko gaur gurekin egoteagatik. Mila esker baita, streaming bidez, gaurko ekitaldia jarraitu duzuenoi. Eta hemen zaudetenok, Arantzazulabeko Gandiagako ateak zabalia dituzue, gozatu paisaia honetaz, gozatu inguruaz, atera terrazara eta gozatu paisaiaz. Eta mila esker berriz, eta izan denok egun ona.